Mila gezur esan behar ditut, ea gizon prestuaren itxura hartzen dudan. Konparazio baterako, gizon honek andre onak maitatzen dituzte edo andre honek gizon onak errespetatzen dituzte. Euskera klaro batean, oragin bintza gaitean, ez nator derrigorrean, ez bada borondatean. Lehenengo egunean, esan zuen, gizon zuhur batek, gizon zoroak ere behar dira dela mundu honetan. Ez dakit nola atrebitzen naizen. Honela eskribitzera, euskera klaro batean, euskal garbi honetan. Nik nahiago nuke egiaz diot. Olako hitz zakarrik ez erabili, ni ere garbi zalea banaiz. Hala esaten nion lehenengo egunean, gure jakintzuari, nahiago nituzke gure euskal berbo erromanizatu honetatik. Erdal modu guztiak sustraitik kendu, nahiago nuke iberiar eskrituran eskribitu, nahiago nioke grekotik hartu dugun teknik hitz bakoitzari euskal hitz egoki bat kausitu. Ez tadin honela nirekin azarra inor, ez tezan inork nigan, euskeraren kontrako gorrotorik bila. Baina hola gertatu da, eta nik ez dut kulparik.